Sekula ez zuen pentsatu Afrikara joango zenik, eta 48 urte daramatza Kongon misiolari. Lagun batzuei laguntzearren joan zen hasieran, abade gisa jainkoaren hitza eramatera, baina bertako egoera ezagutzean dena aldatu zen. Hasi nintzen egurten, ez duriela eskolarik, ez dukiela ospitalik, ez dukiela biderik, ez dukiela ezer. Horiek eraikitzen aritu da urte hauetan, askoren artean, minusbaliatuentzako zentro bat eta 2500 ikasle biltzen dituen lanbide eskola bat egin ditu. Gure instituzioen, hainbat eragileren eta partikularren laguntzaz lortu du poliki-poliki jendeari behar izanak asetzen laguntzea. Kongoko egoera zaila da eta bertako agintariek ere beraien interesei baino ez dietela begiratzen dio Xabierrek. Ez dori herrien aldera ez erregiten. Goseteak osasun arazoak eguneroko ogia dira. Jendearen kontzientziak astindu nahi ditu Xabierrek, hemen behar dugun guztia dugulako, han berriz, egunean behinjatearekin konforme. Honik herriek ez lehi bertak, jaio direzela sufritako bakarrik. Ez deuki ez postasunik, ez etorkizunik, ez honan bidean planik egiteko nipez. Aldaka ebakuntza baten beharrak ekarri du etxera, baina hilabeteren buruan berriz Kongon egongo dela espero du, gaur arte bezala ahal duen guztian laguntzeko.